1978ko Sanferminak ez ziren ohiko jaiak izan. Izan ere suspenditu egin ziren. Zergatik, gertaera latz bat eman zelako. Aurten 40. urteurrena betetzen da, eta hori dela eta 1978ko Sanferminak gogoan herri ekimenetik Sabino Kuadra dugu gurekin. Arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Bueno, ongi etorri, Salva telebistara. Bueno, hemen gaude, bai. Bai. Kokatzeko lehen da biziz konta iguzu, zer da urte horretan gertatu zena, urte horretako Sanferminetan? Bueno, zuek esan duzu, suspenditu egin zirela festak. Nik suspenditu baino esango nuke bertan bera geratu zirela. Poliziak eginiko sarraskiaren ondorioz, gero bai suspenditu egin zela. Lehendabizi peinek atera zuten proposamen hori eta gero udalak bere gain hartu zuen proposamen hori eta suspenditu. Baina poliziak batez ere apurtu zuen festa. Eta orduan zer gertatu zen, hendik uste dut, adineko jendearen buruan bintzat badugu oroimen hori oso fresko, oso bortitza izan zelako eta geratu zaigu grabatuta. Zer gertatu zen? Ikusten zen zerbait gertatuko zela, zeren zezen plazaia lehenengo momentutik poliziaz inguratuta zegoelako, furgoneta asko eta jendeak esaten zuen, hemen zer gertatzen da. Eta egun normal bat zen? Bai, egun normala, hasi ziren festak, ezeia txupinazarekin, zazpian berdin, zezen plazan ezen inolako istilurik sortu, arazorik sortu, naiz eta polizia ere inguratuta izan zezen plaza, eta egun horretan, korrida bukatu zenean, zezenketa bukatu zenean, gazte kuadrilla bat ruedora jaitsi zen, pankarta batekin eskatzen amnistia eta Sanferminak presorik gabe. Peinetako lagun batzuk atxiloturik zeudelako. Eta aitzaki horrekin, hori esan zuten gero poliziak, aitzaki horrekin sartu ziren zezen plazara. Pankarta ruedoan zela eta, orduan, tendido batetik zerbait bota zuten gazte horien kontra, iskanbila txiki bat sortu zen, Sanferminetan asko handiagoa egun oro gertatzen dirata, eta aitzaki horrekin polizia sartu zen, arrazoia esan zuten zela, iskanbila hori bertan bera usteko. Kuriosoa, zeren iskanbila sortu zen lekura ez ziren hurbildu. Eta ostiaka lehenengo momentutik borrarekin jende guztien kontra. Zezen plazan bertan zegoen, ruedoan zegoen jendearen kontra, baina baita ere tendido guztietan zegoen jendearen kontra. Lehenengo momentutik. Kuriosoa baita ere, ze polizia justu, badakizu, ez da, azken momentuan peina txikiak esartzen direla plazan, 12, 13, 10 urteko gazteok bere pankarta txikikin, eta hoien atzetik eta hoiei ere borrazoka polizia. Orduan, modu horretaz hasi zen kontua. Zezen plazan, mota guztietako erasoak poliziaren aldetik. Gomazko pilotak, poteak, lakrimogeno poteak baita ere, eta tiroka. Zaurituak, bala zaurituak, zezen plazan bertan agertu ziren 7 lagun. Hori balak ez, pelotak edo? Ez, pelotak eta intoxikatuak hori dozenaka, eundaka. Zezen plazan, geratu zen dena irrespirable. Pentsa ezazu, egun horretan, eta datu ofizialak esan zuten moduan, egun horretan, bakarrik, 5.000 gomazko pilota bota zituela poliziak, 1.000 bat kebote, eta 1.000 bat lakrimogen bote. Hori, Iruñan, ordu batzutan. Eta hori zena hasiera, eta gero zabaldu zen
hiri osoan erasoa, poliziak eginikoa, jendearen kontra, jendea ere aurre egiten poliziari, eta ongi egina, gainera, eta momentu batean, polizia tiroka horrega etorbidean, gurutzean, eta bertan, Germán hil zuten. Bai, hori latzena, hildako bat izatea, eta gero ere, hori esan duzuna, 100 zauritu, 11 pertsona ere balekin zaurituak, ez? Bai. Balantzea hori izan zen, Germán hil zuten, baina Germán asko ager zitezken egun horretan. Zeren edon hori tokatu altzitzaion. Hori tendidotan eta kalean baita ere. Pentsa ezazu, han Germán hil zuten lekuan agertu zirela 33 bala inpaktu. Eta horiek agertzen ziren, lurretik 2 metrotara. Orduan, disparatu zuten hiltzera. Ez alaire, baizik eta jendearen kontra, argi eta garbi. Germani tokatu zitzaion, ondoan zegoen beste lagun bat ere bala zaurituta, ondoan zegoena. Eta, hiri osoan festak apurtuta eta ondorio latzak. Dozena, 100 lagun ospitaletara, osasun zentrotara, etxetara, ez bere identitatea ez emateagatik egun horretan, eta hola izan zen. Denok dakigu gainera polizia irrati emisoratik entzun zena. Disparar con todas vuestras fuerzas, no os importe matar. Bai, grabatuta dago. Agindua. Eta bideoak daude, ere. Bai, jakina. Argazki adierazgarriak zezen plazan eginak eta kaletan baita ere. Testu ingurua ere trantsizio garaia zen, ez dut justifikatzen ez da ezerrez, baina bai esan dako, hor ikusten da saldi horretan, ez? Nos importe matar, beraiek ematen du badirudi, kanpotik ikusita, bazaudela prestatutak horretarako. Bai, pentsa ezazu, garai hartan, egun horietan, han ikerketarako batzorde bat sortu zela, hiritar mailan, horietan parte hartu zuten udala, peñak, auzo elkarteak, mota askotako elkarteak, eta baita politikariak. Hemen Nafarroan aukeratuak izan ziren PSOE-ko eta PNV-ko parlamentari eta senatariak sinatu zuten, eta baita Txiki Benegas eta Juan Mari Bandrés Giputzak izan arren, bere gain hartu zuten erantzunkizun hori eta sinatu zuten guzti horiek. Eta manifestu horretan esaten zen espreski premeditatua izan zela erasoa, eta ez hori bakarrik, baizik eta babestuta, boterearen aldetik, gobernuaren aldetik babestuta izan zela. Eta hortik gero aterako zen argi eta garbi, urrengo egunetan, asteetan, urteetan ikusi duguna, impunitate osoa. Babestu zutelako gobernuak eta estatuak eta botere faktikoek babestu zutelako sarraski hori. Ez da egon arduradunik? Jakina, horregatik gabiltza beste urtetan lanean, ez da? Bai, lau bost sumario ireki ziren, importantena izan ziren zezen plazakoa eta Germanena. Eta bietan, antzeko, bertan bera geratu zen gainera oso azkar, prozedimentalki. Zeren epaiketarik ezen egin. Inongo poliziarik seri zen bankiloan, inongo epaiketarik, inongo sententziarik, eta dena artxibatu egin zen lehenengo ibilbide judizial horretan. Argudioak zeintzuk izan ziren, que fue un caos. Eta ezin zela argitu zer gertatu zen, nondik sortu ziren aginduak,
Zeintzuk izan ziren balak bota zituztenak, eta, kaos handi horretan gertatu zela dena. Ezin zela erantzunkizun zehatzik esan, aurkitu, eta hola geratu zen dena, eta hola segitzen dugu. Gainera ere, protestak eragin zituen Euskal Herri osoan, eta ere Donostian zori berdina izan zuen beste gazte bat ere izan zen, ez? Bai, lehendabizi protesta sortu zen hemen, logiko, Nafarroan, ez da, greba orokor bat, erabatekoa, geratu zen Nafarro osoa geldirik, eta elkartasuna ere zabaldu zen Euskal Herri osora, eta estatu mailan ere Madrilen, Bartzelonan eta zenbait hiritan elkartasun manifestazioak egin ziren. Baina batez ere horre, Euskal Herrian. Gipuzkoan, Donostian, izan zen 11an, uste dut, bertan egin zen manifestazio batean, poliziak ere asesinatu egin zuen Joseba Barandiaran. Eta gero, urrengo egunotan, Josebarena, horren kontra, protesta bat egiten errenterian gertatu zen, irudi famatu horiek, poliziak eskaparate guziak apurtzen eta lapurtzen eskaparatetan zegona, eta den hori, ekintza global batean sartuak. Lehendabizi San Ferminetakoa, bigarrena Donostia eta hirugarrena Errenteria. Kurioso, Errenterian agertu zen polizia konpainia, hemen Iruñan ibili zena, izan zela. Logroñotik etorria. Konpainia berezi bat, hortarako prestatuta. Jipoi ederrak jendearen kontra egiteko. Eta kuriosoa, konpainia bera izan zela, 2 urte lehenago, Gasteizen, martxoaren 3an, egon zena. Guzti hau honen ondorioz, 78ko herri ekimena sortu zen. Bai. Justizia bilatzeko. Bai. Lehenengo momentutik, Germanen LKI alderdian kidea zen, ezta? Alderdi kidea zen. Eta lehenengo momentutik bere kuadrilako lagun batzuk, alderdiko lagun batzuk, eta ondoko lagun batzuk hasi ginen mugitzen, zerbait egiten, gogorarazteko, ez bakarrik Germanena, baizik eta Germanen inguruan, Germanen kasuak adierazten zuena, sarraskia, hemen populazio osoaren kontrako sarraskia. Germanen tokatu zitzaio, baina, edonori. Eta orduan, hasi ginen zerbait egiten, lehendabiziko pausua izan zen, hil zuten lekuan, arrizko estela bat jartzea. Eta hori egin genuen. Poli-polita utzi genuen lekua, eta arrizko estela bat jarri genuen. Apurtu zuten hori, mailukadaka, ez dakigu zeintzuk izan ziren, ikerketarik ez. Eta, esan genuen, orain, beste gogorrago bat jarriko dugu, eta brontzezko estela bat jarri genuen, orain Lagona bezalakoa. Eta horren kontra, esplosibo bat, bomba bat jarri zuten, ez dakigu zeintzuk izan ziren. Ikerketarik ez. Eta ja, orain dagona da 3. Ez da 3, baina esan dezakegu 3 dela eta mantendu egin da. Ja mazizoa da, ez aurrekoa bezala, eta orduan naiz eta eraso bortitzak izan, 40 urte hauetan zehar, mantendu egin da. Eta erasoa gertatu zen lekuan jarrita dago? Bai, lekua izan zen orain Monumentu del Encierro dagoen lekuan. Hortxe hil zuten German. Eta kuriosoa, Barcina alkate andereak bere rainaduan egin zuena, ezta? Encierro monumentua beste aldean, zezen plazaren
ondoan, Avenida Roncesvalles zen, baina alde horretan. Eta alkatea jarri zuen, Germane hil zuten lekuan, arrasto guziak desagertarazteko. Eta borroka luze bat, hortarako, jakina, lapurtu zuen zegoen estela, brontzezko 3. estela hori, lapurtu zuen, izkutatu egin zuen biltoki zikin batean, eta bitartean, ibili ginen gu bi urtez, hilero, konzentra bat egiten, eta manifestazioak ere egiten, hilero 8an. Bai. Eta, bueno, jente asko oso gauza polita izan zen, zeren talde, mota askotako taldeak parte hartu zuten, gazteak, emakumea, feministak, peñak, alderdi politikoa, sindikatuak, eta hilero, agertzen zen, olako multzo bat, talde multzo bat, errebindikatzen estela, lapurtutako estela berriro jartzeko. Eta bi urteko borroka luze baten ondoren, lortu genuen hori, eta hortxe dago. Ez hil zuten lekuan, baina ondondoan. Azkenean ere, hiritarrak hor elkartzea, ez ikustea hori, azkenean eraso bat izan zela, hiritar guztien kontrakoa. Esan duzuna, German izan zen, baina edo nori izan zitekeen. Bai, hori da, 40. urte horren honekin gainera hori da, atera nahi duen mezua. Eta horregatik eskultura berri bat jarriko da horrega etorbidea. Adierazi nahi dugulako, Iruñeko populazioaren kontrako eraso bortitza izan zela. Eta Germanena ondorio bat, baina ondorio asko eta asko gertatu ziren. Bala zauritutakoak. Horietako bat, oso laumina daukadana, 2 urtez egon zen operazioz operazio. Beste txiki bat, pankarta txikikin, sartu zen, ume bat, gaztetxo bat, hori geratu zen ja elbarri, bizitza osorako. Eta olako kasuak jar daitezke mahai gainean dozenaka. Eta horregatik, nahi duguna da, irudi hori mahai gainean etzea. Esateko, ez, kontua zen bakarrik German hil zutela. Kontua zen operazio premeditatu bat aldez aurretiko pentsatutako eraso bortitze bat egin zela. Populazioaren kontra, Nafarroaren kontra, Euskal Herriaren kontra, neurri batean. Zeren urte horretan, justu, hilabete horietan konstituzioa eztabaidatzen ari zen estatu mailan eta Euskal Herrian, Nafarroan. Eta oso puntu importantea zen Euskal Herriarena. Eta Euskal Herriari zegozkion puntuen artean, importantenetariko bat Nafarroa, nola gertatuko zen, nola geratuko zen. Eta kasualitatea, San Ferminetakoa gertatu zela, justu, eztabaida hori mahai gainean zegoenean. Eta batzuk esaten diote da, que mal pensau sois, ez, kasualitateak mundu politikoan gutxi gertatzen dira. Eta esan dudana, ze kasualitatea, Gasteizen 2 urte lehenago, sarraski hura egin zuen konpainia hemen Iruñan agertu zena, Logroñotik etorria, no os importe matar, konpainia hori, gero errenterian ere, populazioaren kontra ere jotzea. Impunitate osoz, 3 kasutan, sententziarik ez, errudunik ez. Eta aldez aurretik zen plazaia inguratuta zegoela, bai. arazorik gabe. Bai. Esaten zuen, no, es que sabíamos que algo pasaría. Edozein tontakerikin, sartu ziren, aitzakitzat hartu zuten pankartarena, ziren arazo handirik ez, han zezen plazan.
Zezen plazan, egun batzutan gertatzen zena tendidoan, edo zein tendidutan, arrazoi ezberdinengatik, peleatxo bat sortzen den, eta ez da ezer gertatzen. Egun horretan poliziak ruedotik sartu zen, kallejonetik, eta parte hartzeko horre, edo bertan bera usteko iskanbilatxo hori, zuzenean, goiko partetik, modu zuzenean sartzea, hori izango zen, sencillo era, ez da? Ez pelotazoka, lehenengo momentutik, txikien kontra, jendearen kontra, ruedoan zegoen jendearen kontra, tendidotan zegoen peinakideen kontra, ez. Gaia orain kongresuan dago. Bai, bueno, pasatu da lehen da bizi, hemendik. Gure asmoa zen lehenengo momentutik instituzio guzietara eramatean, kasua. Hasi ginen, logikoa denez, hemen Iruñan, eta azaroaren 2-en, plenoan, eztabaidatu zen gaia eta onartu zen. Eta onartu ziren puntuak izan ziren lehendabizi babesa ematea guk eginiko manifestuari. Hori lehenengoa. Bigarrena izan zen egiaren batzorde bat sortzea, eta ja martxan da ona. Ikerketak egiten dira. Bai, horretan badaude historialariak, memorialistak, abokatuak, ospea handiko jendea gainera, eta unibertsitate publikoekin harremanetan. Eta orduan hori zen bigarren puntua. Diktamen bat egiteko gertatu zenaren inguruan. Hori izan zen bigarren puntua, egiaren batzorde bat sortzea. Hirugarrena, onartzea eskulturarena. Eskultura bat jartzea, horrega etorbidean, gogorarazteko sarraskia. Sarraski osoa, ez bakarrik Germanena. Eta laugarrena, ez dute gogoratzen da, baina hori izan zen udalak hartutako akordia. Gero, Nafarroko Parlamentutik pasatu genuen gaia, eta gure proposamena onartu zen, kontrako botorik gabe, bakarrik 2 abstentzio, PPK egina, eta inkluso UPN aldeko bozka egin zuen, eta eskatzen zena zen, barne ministerioan dauden dokumentazio guzia, Sanfermietakoari buruzkoa, desklasifikatzea, eta ateratzea hortik. Zeren gauza asko geratu ziren bere momentuan argitu gabe. Eta hori zen, iaia hau batez hemen Nafarroan onartu zena. Eta, orain joan gara Madrilera, kongresura, eta justu, igual orain ja sinatuta egonen da, gaur edo bihar, eskaera berbera. Orduan, ja, kongresuak, Espainiako kongresuak eskatzea PP-ri desklasifikatzea. Dokumentazio guzi horiek desklasifikatzea. Jakin dezagunok. Zer gertatu zen eta hola. Eta, teklak ere mugitzen ari gara Europar Parlamentuan bertan ere gaia eramateko, hori maiatzean edo izanen da. Eta gero nahi duguna da, hemen Iruñan, hori ekainan izango zen, instituzio guziak, Iruñeko udalak bultzatuta eta antolatuta, baina ekitaldi instituzional orokor bat egitea. Non parte hartuko duten, Iruñeko udala, parlamentua, Nafarroko gobernua, kongresuko alderdiak, aldeko bozka egin dutenak, eta europarlamentariak. Hori da helburua. Eta uste dute, ongi doala kontua. Aurten 40. urte hurren honetan, eskailerako data guztietan zerbait egin duzu ez? Bai, okurritu zitzaigun hori, irudi polita izango zela, Iñakidek egiten duten, ez da, eskalera, 1 de febrero. Eta hola, eta orduan, hilero egiten ari gara zerbait, ekitaldi mota bat. Orduan, hurbilenak esategatik pasaden otsailean, hain zuzen, mai inguru ziklo bat egin genuen, izenburu orokorra izan zen, la otra transición, eta
hiru mahai inguru egin genuen. Lehendabizi, transizioa nazionalitateetan, Galizian, Andaluzian, Katalunian. Bigarrena, Euskal Herriak ezetz borobil bat eman ziola transizioari, eta horretaz hitz egiteko, euskaraz egin zen hori, Patxi Zabaleta, Petxo Idoiaga, eta Laura Mintegi. Eta hirugarren naia zen, aterrizatzen hemen, Nafarroan, transizioa eta San Ferminak. Eta horretan egon ziren, Josu Txueka, Emilio Majuelo eta Nerea Pérez Ibarrola. Orain, martxoan, egiten ari garena da zinema ziklo bat. Eta hartu ditugu zenbait adibide, hemen Iruñan gertatu zen bezalakoak, gogorragoak. Lehenengoa izan zen Blood Sandy, Derrin, 1972 gertatu zena, Derri Irlandan gertatu zen, bertan 13 hildako eta dozenaka bala zauritu. Eta, hori pasaden asteartean. Bai, astenetan. Bai, astenetan. Eta hurrengoa izanen da, 1978an Mexikon, Mexiko Distrito Federalean gertatu zena. La masacre de Tlatelolco izenekoa, la masacre de la Plaza de las Tres Culturas. Bertan, 100 ikasle batez ere hilik. Poliziak hil zuen. Bai, olimpiada zeudenan Mexikon, horren kontra protesta zabal bat, gero ikasleek ere bazituzten arazo importanteak unibertsitatean, konzentrazio erraldoi batean, polizia sartu zen tiroka, eta, hilak izan ziren, 100. Ez da jakiten, zenbat izango ziren. 300 hildakotik gora. Eta hirugarrena izanen da, Gasteizkoa, martxoaren 3koa. Eta hortarako, pelikula da La Revolt Permanent, eta etorriko dira protagonistak, Luis Llach, abeslaria, baina protagonista horren, pelikula horren protagonista horrekin batera, Jaume Raures, produktorea, eta espero dugu, asistentzia polita, izatea. Eta crowdfunding batekin zaudete, ez? Bai, martxoan ere beste gauza bat, interesgarria, egingo dugu, izenburua, Las Artes y la Memoria, Café con las Artes y la Memoria. Eta horretan, nahi duguna da, isladatzea, arlo ezberdinetan nola isladatzen ari den memoriaren kontua. Eta hortarako, etorriko dira, Elena Taberna, zinema zuzendaria, Alberto San Juan, aktorea eta antzerki zuzendaria, eta gure Enrique Villarrean, El Drogas. Eta horiekin mintzatuko gara, gai polit horretaz. Artea, gutxi gora bera, modu ezberdinetan, eta nola isladatzen ari diren zenbait obratan memoriarena. Oso interesgarria. Eta ere memoriarekin zerikusia duen eskultura horretarako crowdfunding bat daukazu, ez? Bai, crowdfunding jende nozik ez dakit ezagutzen duen. Azken finean, diru ekarpen herrikoi bat. Bai. Suscripción popular. Interneten bidez. Hoize. Bai, eta, asmoa da, gainera, jendeari esatea, eskultura hau jendearen artean. Egingo dugu. Herriarentzat. Diru laguntzari gabe. Jendeak jar dezala bere aportazioa, bero diru ekarpena, eta horreken egingo dugu. Eta esan behar dugu, ongi doa. Lehenengo fasea ja bukatzear dago, 9 egun falta zaigu, eta ja 184 beterik. Ongi doa, baina sartuko gara baita ere gero hori bukatu ondoren, bigarren fase batean,
diru gehiago lortzeko ez eskultura jartzeko, baizik eta, kanpaina honetan izaten ari garen gastuak betetzeko, eta asmoa dugu, itxiak geratu ziren espediente judizial guztiak irekitzea. Eta horiek ere, gastuak izanen ditugu, gastu batzuk, eta bortarako izanen da, dirua. Orduan, animatzea jendeari, crowdfunding horretan parte hartzeko, eta diru ekarpenak egiteko. Eta izenak eskulturan joango dira, edo... Izenak, bai. Eskulturan, behekoan, oinarrian, agertuko da Caja del Tiempo izeneko bat. Eta horretan, diru laguntzak emanen duten lagun guztien izenak agertuko dira. Eta baita ere, agertzen ari dira talde asko. Sindikatuak, talde kulturalak, feministak, eta bar. Eta nahi duguna da, isladatzea hori. Eta gordetzea betirako. Bai. Dora Salazarren eskultura izango da. Bai. Eta hori, maiatza bukaeran estreinatuko da, ez? Bai. Inauguratu. Dora Salazar, bi arrazoiengatik, naparra izateagatik, emakumea izateagatik, eta, hirugarren bat, laguna izateagatik, baita ere. Harreman majua ditugulako berarekin. Lehenengo momentutik hartu zuen enkargua eskaintza oso ongi, eta, orain lanean ari da, eskultura hori egiteko. Eta, dakiz, zer? Bai. Eta, orduan ere, aurtengo Sanferminak bereziak izango dira. Bai. Urtero egiten da hori, biltzen da jendea hori hausnarketarako eta omenaldia egiteko, lehen esan duzun bezala, estelaren inguruan, baina aurten 40. urte hurren honetan. Bai. Normalean, bakizuenez, uztailaren 8 estelaren inguruan antolatzen dugu gauza batzuk, eta gero arratsaldean peinek zezen plazan, eta zezenketa bukatu ondoren, ibilaldi bat egiten da Germanen ingurua, estelaren ingururaino. Eta aurten aldatuko dugu, primizia da, saloarako. Aldatuko dugu txipa, zeren nahi dugulako, gauza potente bat egitea. Eta eginen duguna, izanen da, 11 ingurun edo hola, oraindik ez dugu zehaztu zehazmeatze ordutegia eta ibilaldi osoa eta hola, baina hasiko gara zezen plazan bertan, inguruan. Bertan, ekitalditxo bat eginen dugu, hortik horrega etorbidean jarriko den eskulturaraino, bertan beste ekitalditxo bat, hortik Germanen estelaraino, 3. ekitalditxo bat, eta bukatuko dugu udaletxe plaza. Arrazoia emana dago. Isladatu nahi dugulako, jendearen kontrako eraso bortitz bat izan delako. Eta zein lekurik honena, pentsatu dugu, udaletxe plaza. Bertan eginen dugu. Eta erraldoia izanen da, dudarik gabe, erraldoia, eta hori izanen da gure txupinazoa. Eta nola izan dezakegu edo orain jendeak etxetik kontsultatu nahi baldin badu hori zuen ekintzen berri edo nola joaten ari den instituzionalki ere gaia, non ikusi dezakegu? Gu badugu web horri bat, horretan agertzen dira ekitaldi guztiak eta berriak eta hola. Desastre hutsa naiz ni, ez dugu goratzen. Bai, jartzen baldin bada bilatzailean. Bai, jartzen baduzu San Ferminen 68 gogoan, agertzen da. Hori da web horria. Eta horretan agertzen dira, datu guztiak. Eta gero, Iruña herri txiki bat denez, orduan ezagune gara. Taldekoak eta edon hori esan, edo Zabalditik pasatu. Zabaldin dugu, biltzen garen lekua hori da, eta bertatik pasatu, galdetu, eta... Mila esker, Sabin, etortzeagatik. Mila esker zuei. Eta hurrengora arte. Esker mila. Ongi izan.